gure eskaintza, ogitardo bizigarri, zuk gau batean egin zenduen, oparien oroigarri. Gure eskaintza bihurtuko da, zer aldakuntz harrigarri, ogia gorputz, ardoa hodol, gure gogoa segarri. Berenka jauna eskaintza hau, eta zuretzat ontak egingarri egizu, eta guretzat izan dedila, zure seme jangoiko Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol. Berak ibezperan, bere esku santuetan ogia hartu, eta begiak zerura jasorik, bere aita jangoiko guzti aldun horrein dana. Zuri eskerrak emanaz bedeinkatu zuhan, zatitxu, da bere ikasleai eman esanaz, hartzazut eta